Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako enplegu publikoaren legearen aferan, parez pare negoziatzeko eskaera egin dio gaurkoan EAJari EH Bilduk. Negoziazio mailan jeltzalen zain eserita daudela baieztatu du Peio Otxandiano Koalizio Sobiranistako Eusko Legebiltzarreko bozeramaileak Radio Euskadin egin dioten elkarrizketan. Bi alderdiek 27 ordezkari izanik, bien parekotasuna aldarrikatu du. Bi lege proposamen daudela gogorarazi du Otxandianok eta itunak egiteko ahaleginak egingo dituztela, baina hori garatzeko ez dela bidea EH Bilduren abstentzioa eskatzen hastea. Astearte honetan ezagutarazi du Iruñeko udalak aurtengo Sanferminetako kontzertuen egitaraua. 14 musika ikuskizun egingo dituzte 2026 honetako edizioan Gaztelu plazan, Brigade Lokok, Merina Grisek edota Jofek besteak beste. Maider Beloki kultura zinegotziak 5 talde nafarrak izan edo lurraldeko kideren bat dutela azpimarratu nahi izan du. Gainera, aurten, kontzertu batzuk ohi baino lehenago hasiko dira gaueko 11:00, hain zuzen inguruan duten eragin akustikoa mugatzeko asmoz. Gabon guztioi eta ongi etorri maiatzaren 12ko albistegira. Eguneraketa Getxoko 3 bat jauregiaren eraisketaren auzian. Ereaga Atalaia Kooperatibako presidenteak auzitegietan jakinarazi duen lez, eraikina botatzeren aukera planteatu zuten jada 2023ko azaroan eginiko bilera batean. Ereaga Atalaia Kooperatibako presidenteak Getxoko epaitegian aitortu duenez, 2023ko azaroan jakinarazi zien bazkidei udalerriko 3 bat jauregia eraisteko aukera zegoela. Kooperatiba hori da jauregiaren ordez luxuzko 12 etxebizitza eraikitzeko arduraduna. Bilera hartan Irantzuri arte Getxoko zinegotzia egon zen, aktan bere sinadura agertzen baita. Egoeraren berri izan zuen, baina ez zuen horren inguruko ohartarazpenik egin. Eduardo Andrade Getxoko Alderdi Popularreko bozeramailearen arabera, pisu bat zeukan erreserbatuta bertan. 2024ko abuztuan babestuta zegoen 3 bat jauregia eraitzi zuten luxuzko 12 etxebizitza eraikitzeko eta horrekin batera 6 etxebizitzako beste eraikin bat altzatzeko. Hori dela eta Irantzuri arte eta Inazio Uriarte zinegotziei, baita Inigo Urkitza hirigintza disiplina arloko arduradunari ere prebarikazio delitua egotzi diete. Epaiketan jauregia eraitzi zuen enpresako arduradun batek eta 2 auzokidek deklaratu dute dagoeneko. Azaldu dutenez, 2024ko otsailean hasi zuten eraizketa eta abuzturako eraikin osoa bota zuten. Datorren ekainaren 19an 2 arkitektok deklaratuko dute. Horietako bat Urko Balzizkueta da. Jauregia babestuta zegoela defendatzen zuena eta akusazioaren arabera prozesutik baztertu zutena. Duela hilabete iragarri bezala, AEKan hainbat konpromiso hartu dituzte 24. korrikak utzitako sentsazio indartsuei helduta. Izan ere, erakundeak Euskal Herri osoari erakutsi nahi dio zer eskaini alduen euskararen pizkunderako. Hala, hilaren 21an mintzodromoak antolatu dituzte, korrikaren 12. eguna eta izango gara izeneko ekimenaren baitan. AEKak nahi du maiatzaren 21 izan dadin Euskal Herrian euskara gehien hitz egingo den eguna. AEKak 12. egun eta izango gara ekimenarekin jarraitzen du korrika amaitu ostean ere euskararen erabilera sustatzeko helburuarekin. Oraingoan maiatzaren 21 Euskal Herrian euskara gehien hitz egingo den eguna bihurtu nahi du erakundeak. Horretarako praktikatu AEKaren bidez 75 mintzodromo antolatu ditu herriz herri. Ekimenak bat egingo du elkarrizketa eta garapenerako kulturaniztasunaren nazioarteko egunarekin. AEKaren esanetan, oraindik ere beharrezkoak dire euskaraz praktikatzeko eta bizitzeko espazioak, eta mintza praktika egitasmoetan parte hartza horretarako abaguna omen da. Mintzodromoetan parte hartu nahi dutenek informazioa eta izen ematea korrika.eus webgunean edo AEKaren euskaltegitan aurki ditzakete. 12. egun ekimenaren barruan beste urrats bat ere egin zuen AEKak apirilaren 22an. Doak ordubeteko klaseak eskaini zituen hainbat euskaltegitan euskarara lehen aldiz hurbildu nahi zutenentzat hizkuntzarekin lehen hartu emana izan zezaten. AEKaren arabera korrika ez da helmugan amaitzen, hurrengo eguna ere garrantzitsua da.
Euskararen aldeko benetako konpromisoa eguneroko erabileran dagoela azpimarratu dute eta horregatik sortu dute 12. eguna ekimena. Erizainen nazioarteko eguna da gaurkoa, hori izpide izanik, agerraldia egin du Satxe sektoreko sindikatuak Bilbon. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. Erizainen nazioarteko eguna probestu du Satxe sindikatuak Bilboko osasun langileen plaza honetan protesta egiteko. Premiazko neurriak eskatu dizkie bai Osakidetzari eta baita Eusko Jaurlaritzaren osasun sailari, lanbideak jasaten duen gainkarga, ikusezintasuna eta eskubide urraketekin amaitzeko eta era berean sindikatuak kalean salatu nahi izan du erizainak jada ez direla isiltzen, diskriminazioaren eta kolektiboaren errekonozimendu faltaren aurrean. Satxe sindikatuak agerraldi egin du Bilbon erizainen nazioarteko eguna aprobetxatuta eta profesionalen lanbidearen eta lan baldintza duinen aldeko mezu irmoa helarazi du. Osasun gintza medikalizatuegi batean zaintza eta horretan alegiten dugunek bigarren maila pasatzen gara beti. Eta administrazioak hori aitortu beharrean askotan gure arazoak ukatzen dizkigu. Eta erizainok naskatuta gaude. Guk ulertzen dugu lan baldintzak defendatzea, baina ez gure eskubideen kontra. Beraz, ez dugu nahi txalorik, ez dugu nahi hitzik, neurriak nahi ditugu, eta horregatik Satxe Euskadik osasun sailburuari eta Osakidetzari premiazko neurriak eskatzen dizkiegu, fokua kolektibo bakar batean jartzeari usteko eta erizainentzako eta gainoentzeko hobekuntzako negoziatzeko talde bat gara eta denok ezinbestekoak gara. Erizainak jada ez dira isiltzen lelopean, argi utzi nahi izan dute gaurko egunez ez dutela ezer ospatzeko eta pazienteekin eta herritarrekin urteetan zehar erakutsi duten konpromisoa gorabehera, erakundeek beraien egiturazko arazoak ikusezin izaten eta erizainen aldarrikapenak baztertzen jarraitzen dutela. Tubor Reunidosako zuzendaritzak autobusak jarri ditu langileak Amurrioko lantokira eramateko. Goizean, 2 autobus sartu dira fabrikan, kortinak itxita, bidaiarien anonimotasuna bermatzeko. Bien bitartean, ertzaintzaren presentzia handia izan da inguruan. Tubor Reunidos enpresako zuzendaritzak eskuragarri jarri ditu beharginak lanera joan alizateko autobusak. Astearte honetako goizeko lehen orduetan sartu da lehenengoa Amurrioko lantokira, eta bigarrena goizeko 8 aldera. Ibilgailua gortinak itxita pasada bertan zioa zen langileen anonimotasuna bermatzeko. Ertzaintzaren presentzia handia izan da goizean zehar. Lantegiko sarbideetan jarritako piketeak zeharkatzean haien segurtasunaren beldur ziren hainbat langilek eskaera egin ondoren hartu du erabakia zuzendaritzak, jakinarazitakoaren arabera. Izan ere, joan den astean plantillaren 25% deitutako batzarrean greba bertan bera uztea proposatu zuten. Bertan egon ziren 234 langiletatik 232 alde bozkatu zuten. Comisiones Obreras eta UGTek sindikatuek babestu dute erabakia. Dena den, kontuan hartu beharra dago Tubor Reunidos 900 bat beharginek osatzen dutela, eta martxotik daudela greba mugagabean. ELA, LAB eta ESK sindikatuek berriz jakinarazi dute greba batzordeak bakarrik duela legezko ahalmena lanuztea bertan bera uzteko. Gaur maiatzak 12 Amurreko greban, pikete informatikoak ikusi ahal izan da, 3 bat autobus sartu direla, baina langile gutxirekin, ez dakik zenbat langile sartu diren, baina ematen du gehienak ofizinetakoak izango zirela, eta pikete informatiboak txaloz jaso daben autobus hauek, ez. Bestalde, aurreko astean Tubor Reunidosek hartzeko duren borondatezko konkurtsoa aurkeztu zuen Arabako epaitegi batean. Enpresaren arabera berehalako kaudimen gabezia dela eta hartu zuten erabakia. Euren hitzetan, ezin dituzte bermatu Tubor Reunidosen bideragarritasunerako beharrezkoak diren premisak. Aurten ere, Leioak data garrantzitsua izango du. Umore azokaren 26. edizioa hasiko da datorren maiatzaren 14an. Antzerkiz, dantzaz eta musikaz beteko dituzte 4 egunak 45 nazioarteko konpainiek.
Umore azokaren 26. edizioa maiatzaren 14an hasiko da Leioan. 4 egunez antzerkiz, dantzaz eta musikaz beteko dute Bizkaiko udalerria, 55 konpainiaren eskutik. Edizio honetan 17 euskal taldek hartuko dute parte, Espainiar estatuko gainerako lurraldetatik etorritako 22 eta nazioarteko 6, Italia, Lituania edo Argentina bezalako herrialdeetatik. Jaialdiaren aurkezpena eta edizioaren xehetasunak eman dituzte asteazken honetan egindako prentsaurrekoan. Bertan izan dira Iban Rodriguez Leioako alkatea, Andoni Turbe Eusko Jaurlaritzako Kultura Sailburuordea eta Leixuri Arrizabalaga Bizkaiko Foru Aldundiko Euskara Kultura eta Kirol diputatua. 4 egunez, Leioako kaleak artisten eta ikusleen topagune bihurtzen dira. Tokikoaren eta nazioartekoaren, divertimenduaren eta hausnarketaren artean. Herria kultur ibilbide irekia da. Kultur Leioa erreferentziatat hartuta, 27 espazio eszenikoetan eta 2 ibilbidetan banatzen da programa. Eta Leioa beste modu batean zeharkatzera gonbidatzen dabe. Edizio honetan sorkuntza garaikidaren aldeko apustua egin dute. Parte hartuko duten 55 konpainietatik 30 baino gehiagok haien lanak lehen aldiz aurkeztuko dituzte Euskal Autonomia Erkidegoan eta horien artean 25 estreinaldi absolutuak izango dira. Leioako udalak irisgarritasunarekiko konpromisoa indartu nahi du. Horretarako aniztasun funtzionala duten pertsonentzako eremu seinalatuak egongo dira, baita entzumen sentsibilitatea duten aurrentzako kasko egokituak ere familia ikuskizunetan. Jaialdiak euskara sustatzeko helburua du, eszena zein esparru profesionaletan erabilera errazteko ekimenekin eta zuzeneko itzulpen sistemak ere izango dituzte. Aurtengo edizioa hiri osora hedatuko dute, 27 agertoki esparrutan. Leioa agertoki ireki eta irisgarri bihurtzeko asmoz, 2 ibilbide ibiltari egingo dituzte. Gainera, 300 profesional baino gehiago elkartuko ditu jaialdiak, kale arteen sektorean topagune, truke eta aukera sortzeko espazio gisa. Horrez gain, Umore auzoka ekimena martxan jarriko dute maiatzaren 8an, 10an, 13an, 22an eta 24an 5 proposamenen bidez. Edizio berria Leioaren 500. urteurrenaren testuinguruan ospatuko dute eta oroitzapenezko kamisetak jarriko dituzte salgai. Giroaz nahasia dago Nafarroako hezkuntza sisteman, pasaden apirilaren 21ean hezkuntza departamentuak datorren ikasturterako 33 ikasgela itxiko zituela jakinarazi zuen 14 itunpeko zentroetan eta 19 sare publikoan. Sistema publiko horri dagokionez erabakia atzera bota zuen Jimeno buru duen departamentuak, ez ordea itunpekoen kasuan. Eta erabaki honek euskarazko irakaskuntzan izango duen eragina izpide, honi buruz hitz egiteko gonbita luzatu diogu gaurkoan, Josu Reparaz, Nafarroako ikastolen elkarteko zuzendariari. Eguerdion, Josu. Mila esker gonbidapena onartu izanagatik. Eguerdion zei ere. Eguerdion. Esan duen bezala, behintzat edabideok eta gizarteak apirilaren 21ean izan genuen Nafarroako hezkuntza departamentuaren erabaki honen berri, noiz eta nola enteratu zineten edo izan zenuten zuek honen berri? Horten tokatzen zen urrengo 4 urteetarako gela itunduen berritze prozesua abian jartzea. Horretarako beti deitzen da itunen batzordea deitzen dena eta hor hartzen dira erabakiak. Orduan izan genuen bilera horretarako deialdia, baina ez genuen jaso, zein izango zen bilera horretan tratatuko ziren gaiak eta baita ere zein izango zen hezkuntza departamentuaren proposamena. Bilera hori izan, baino ordu gutxi batzu lehenago jakin genuen zein zen departamentuaren asmoa gela itunduekiko eta hori izan zen gure hasierako sorpresa ikusi genuenean zein zen proposamena. Proposamen honek uzten zituen 6 ikastola gela bat gutxiagorekin, eta larriagoa zena urrengo 4 urteetarako, hori zelako berritze prozesuak markatzen zuena, urrengo 4 urteetarako honek hori zebera islatuko zuela, ez? Urrengo 4 urteetan gela horiek progresiboki jeisten edo izten joango zela departamentua. Bilera izan zen, bere erabakia, etzen egon inolako elkarrizketarako aukerarik, izan zen alde bakarrez hartutako erabaki bat, eta horrek eragin zuen
Azteko harridura, ez genuelako espero inola ere, ez dugulako izan horrelako ikasle jetxierarik, harridura, haserrea, eta egia da, erabaki hori hartu bezain pronto, ikastolen elkartean martxan jarri ginela, eta abiatu genituen hainbat hainbat lan hildo, egoera horri aurre egiteko, eta altzen neurrian Hezkuntza Departamentuak bertan bera zezan gure ustez erabat arbitrarioa zen, talde bakarrekoa zen erabaki hori. Oraintxe esaten ari zinen horren harira, Hezkuntza Departamentuaren erabaki honek alde batetik nola eragingo die ikastolei edo nola eragingo die zuei, eta bestalde ikastoletan haurrak matrikulatzeko autua egin nahi duten familia horiei. Garbi dago, eta hasieratik horrela defendatu dugu ikastolen elkartetik, erabaki honek euskararen aurkako eraso bat suposatzen du Nafarroan. Honek suposatzen duelako euskara eta euskal kultura lantzen diren espazio batzuk ixtea, bai hurrengo urterako eta bai datozen urteetarako ere. Horrek suposatzen du euskararekin, euskal kulturarekin aspaldian lanean ari diren irakasle batzuen lana ere kolokan jartzea eta erabakia mantenduz gero galtzea, eta horrek suposatzen du benetan, euskararekin konpromiso irmoa duten profesional gutxiago izatea Nafarroan. Ikastolak gara Nafarroan, hori komunitate osoa josten dugunak euskarazko irakaskuntzaren bidez, oraindik ere administrazioa iristen ez den toki askotan, uste dugu honek kaltetzen duela Nafarroako ikastolen sarea, kaltetzen duela Nafarroako hezkuntza sistema osoa, eta noski kaltetzen duela euskararen biziraupena, euskararen normalizazioa Nafarro osoan. Hezkuntza Departamentutik luzatu duten argudioa, ikasgelen itxiera hau nolabait justifikatzeko edo, izan dela jaiotza tasak behera egin duen hori, haur gutxiago daudela egun, eta badu oinarririk beraien argudio horrek beren erabakiari dagokienez? Garbi dago jaiotze tasaren jaitsiera evidentzia badela, hori deno gara horren lekuko, baditugu Nafarroan hori ez, mediaz aparte jaiotze tasa oso txikia duten herriak eta eskualdeak. Nafarroko ikastolak ez daude kokatuta estrategikoki hor biztanlego asko dagoen tokietan, baizik eta kokatuta daude Euskal Herriko mapa oso bat irudikatuz, eta horregatik askotan gaude landa eremuetan, bai Zangotzan, Irunberrin, Lodosan, Bianan, horietako asko dira landa eremuak. Beraz, horren konstiente bagara. Baina garbi dago, erabaki honen atzean ez dagoela hori bakarrik, zegu eskatzen ari garen gela hauek mantentzea da nahikoa ikasle dutelako horretarako. Badaude ratio desberdinak Nafarroan, bat dira horrelako ez, Iruña eta Iruña inguruko ikastetxeetarako badago ratio bat, eta beste bat gainerako Nafarroako eskualde guztietarako. Eta aplikatuz gero ikastetxe publikoetan erabiltzen diren ratio berdinak, gela guztiak irekita mantentzeko argudioak ditugu, nahikoa ikasle ditugulako. Horregatik, hasieratik defendatu dugu, guk ez diogula eskatzen Hezkuntza Departamentuari privilegiorik, eskatzen diogula berdintasunez jokatzea. Gure ikasleak, beste ikasle guztiak bestela, eskubide berdinak izan beharko lituzketelako. Eta garbi daukago baita ere, ratioak oso neurri garrantzitsua direla, kalitateari erantzuteko, eta baita ere aniztasunaren trataerari. Beraz, horregatik defendatzen dugu guk gela hauek irekita mantentzea. Eta noiz eta kontseilariak esan duen zenbaitetan suposatuko lukeela gela hutsak ituntzea, hori ez da egia, gure kasuan eskatzen ditugun gela guzti hauek nahikoa ikasle daukate ratio berdin bat aplikatuz irekita mantentzeko. Gainera, honi lotuta ere, hasiera batean 33 ikasgela ixteko jakinarazpena egin bazuen ere, sare publikoari dagokionez, atzera bota zuen departamentuak erabakia, beraz horrek agian, behintzat eztabaida publikoan kolokan jar dezake argudioa jaiotza tasaren jaitsiera dela, ezta?
Horrela da, asteko oso deigarria izan zen, bai, departamentutik eztabaida hau planteatzea, zelako ez bakarrik itundua, baizik eta baita ere publikoak, nik uste dut eztabaida horrek bazuela atzetik beste asmo bat, eta garbi geratu dena da baita ere nolabait irizpide horien hautasuna. Egun batetan irizpide hori berdina zen, bi sareetarako irizpide berdina zen, eta gau bat baino etxe pasatu tartean, eta hurrengo gunean ezinezkoa zena posible izan zen sare publikoan. Eta hemen aitortu behar dugu ikastolentzat pozgarria dela, noski, sare itunduko etatik aparte, gelak irekitzea, eta guk beti txalotu dugu, departamentuak, gela publikoak irekita mantentzeko apostua egina. Hori guk beti modu positiboan baloratu dugu, baina bai eskatzen dugu gu ere irizpide berdinaz tratatuak izatea. Aipatu duzuzuk ere Euskararen aurkako erabaki bezala ere uler daitekela Hezkuntza Departamentuak esandakoa, aurretik sare publikoari dagokionez ere ia ikasgelen erdiak D ereduari egokitutakoak ziren, zuen 6 ikasgelez gain, beraz hortik ere joan zitekeen erabakiagian. Bai, garbi dago, naiz eta esan, ez dagoela Euskararen aurkako inongo erasorik, gero praktikan ikusten genuen datuak ezo genituela, bai, eragiten ziola neurri honek modu oso berezian, bai ikastolen ereduko gelei eta baita ere D ereduko publikoi, horiek ziren kaltetuenak. Uste dugu, Nafarroan Euskara dagoela, ez dakitez, oso goera berezian behar duela arreta berezi bat, eta behar duela mimoz tratatua izateko bere normaltasun eman dadin, eta justo hartzen diren erabakiak hori errespetatu, hori sustatu ordez direla aurkakoak, ez? Gelak ixtearena eta Euskarari espazioak kentzearena. Erabakia komunikatu zutenetik izan duzue hartu emanik Hezkuntza Departamentuarekin, zer kontatu dizuete? Bueno, egia da hasieratik erabaki hau alde bakarrez hartu dutela, ez da egon inongo aukerarik proposamenak luzatzeko eztabaidarako, bai egon ginen mobilizazioak hasi ziren egunean bertan kontseilariarekin eta bere gabinetearekin, egon ginen ikastolen elkarteko lehendakaria eta biok, hor jakinarazi genion leialtasunez zein izango zen gure jokamoldea erabaki honen ondoren, maila ezberdinean, ez? Bai maila politikoan, bai maila juridikoan, bai maila komunikatiboan, bai maila sozialean, horren berri eman genion, eta, maiatzen egon berain aldetik, inongo aukerarik gelen itxiera hau ekiditeko. Eta egoera horrelakoa izan da, legegintzaldi guzti honetan harremana berdina izan da departamentuarekin, alde bakarreko erabakiak izan dira gehientsuenak? Bai, egia da, naiz eta adirazi diguten, ez? Beti dagoela borondatea komunikatzeko, akordioetara iristeko, egia da praktikan funtzionatu dugula beti modu honetan, ez? Erabakiak alde bakarrez hartu dira, eta nik uste dut hori izan dela dinamika bereziki legealdi honetan. Hezkuntza Departamentutik kanpo Nafarroako gobernuko beste alorretako norbait edo beste alor batzuk gerturatuz zaizkizu edo harremana ezberdina izan daiteke Nafarroako gobernuko beste talde edo alorrekin? Bai, egia da, ikastolen elkarteak jaso duela babes oso handia beste alderdi politiko batzuen aldetik, gobernua sostengatzen duen Geroa Bairen aldeko jarrera oso positiboa izan da, proposatu zuen horrelako mozio bat parlamentuan egoera hau egoera honekin atzera egin zezaten, proposamen horrek eduki zuen hori bi alderdiren ezik beste guztien babesa, EH Bildurekin ere harremana izan dugu, beraiek publikoki adirazi dute, beraiek defendatzen dutela bai sare publikoa eta bai ikastolak egiten duten lanagatik Nafarroan eta Euskal Herrian kokatuta dagoen sare bat garelako.
Orduan bai jaso dugu bi alderdi hauen babesa, egia da baita ere, gero, eskuin muturrean dauden beste alderdi batzuk ere babesa eman diotela ez ikastolen elkarteari, baizik eta sare itunduan dauden beste ikastetxeei, orduan interlokuzio politikoa bai egon da, uste dugu orain ari direla jokatzen, ez, partida honen azkenengo elementuak, eta ikusiko dugu zer ematen duen. Elkarrizketari amaiera emateko egoerak berdin jarraituko balu, zeintzuk izango lirateke hemendik aurrera emango zenituzketen pausoak edo hartuko zenituzketen erabakiak? Bueno, aste honetan, esan dudan bezala, gaude maila politikoan zer gertatzen den horren zai gaude. Hori ostegunean izango da, eta UPN-den lege proposamen honek aurrera egiten badu, hor aldatuko dira joku arauak, eta horren baitan, gertatzen den horren baitan, eta aste honetan zehar egon daitezkeen negoziazio politikoen ondoren erabakiko dugu zer egin aurrerantzean. Ez dut aipatu, egoera hau ja juridikoki lantzen ari gara, maiatzaren zazpian ez bana oker bukatzen zen epea, Auzitegi Goraren aurrean, TSJ-aren aurrean helegitea jartzeko, urratzen direlako oinarrizko eskubideak, horiek kaso guzti hauetan jarrita daude, beraz, honek aurrera egingo du, bide juridikoak bere bidea egingo du, eta horrek ere, ikusiko dugu ze ondorio ekar ditzakeen. Helegite guzti hauetan, arrazoizko gai kontua hori da, eta bai, Lizarrako kasuan, eskatu ditugu baita ere neurri kautelarrak, ze hor, hori ez, familia hauek ez dute ikastola ez den beste aukerarik nahi, beraz, ikastolan jarraitu ahal izateko eskatu dira neurri kautelarrak. Beraz, momentu hontan, komunikatiboki zer egingo dugun aurrerantzean oraindik erabaki gabe dago, elkartzen gara artezkaritza batzordea eta komunikazio batzordea finkatzeko zeintzuk izango diren hurrengo urratsak, hori ez daukagu eginda, pixka bat gaudelako aste honetan gertatzen denaren zain. Erabaki edo gertaliteken guzti horren inguruan adi egongo gara datozen egunetan eta asteetan ere, Josu Reparaz, mila esker gurekin hitz egiteko tartea hau hartzeagatik. Mila esker zuei ere. Mila esker. Hona arte iritsi da aste arte honetako albistegia, Aimarz eta Txusoren arteko kolaborazioarekin amaituko dugu gaurkoan saioa, pijama partia bestearekin hain zuzen. Informazioa zabaldu nahi baduzue, 11ko webgunea eta sare sozialak kontsulta ditzakezue. Bihar izango gara berriz ere zuekin bueltan, mila esker zuen arretagatik eta ondo izan. Azkeneko rialdeak txakurak birin zitula, esango diotare bar ikusten badigu me mata. Gazteiztan behar maga, pa saber lo que pasa, hortzi mugan zein ez dar hori, no me juzgues hermana, que tú sabes que ahora soy yo el que le manda. Bota, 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 botako de bazken siesta. Loca, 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 tu pijama festa. Bota, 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 y pijama party. Loca, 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 pijama party. Nire pijama gordetzen ditu, azken eguneko aztarnak. Nire esku barnean margo zenitun, zugana iristeko markak. Loreak bezala uda berrian, polinizatzen zu gerturatzean, errekako ura doan moduan, doa dena azkar gela barruan. Larrutan biok besarkatuak, ezkutatuak, gaztuak, gaur gertatutakoa gelditzen da paktatua. Batzutan guk sentitutakoa, lortuta sutxua izango da maitatua. Barruan ditut tipazorriak, y yo también bien zorra. Campoan ditudeak begira, y es que esto es lo que toca. Toca, toca, tócame, que yo decido el cuándo, el dónde y con quién. Y aunque dije quiero ser tu bebé, este año mentir se me dará bien. Bota, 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 botako de bazken siesta. Loca, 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 tu pijama festa. Bota, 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 bota,